Eusko Jaurlaritzako lehendakari orde, ekonomia eta Europako funtsetako sailburu orde, hizkuntza politikarako sailburu orde eta zuzendari, herri agintari, enpresetako ordezkari, finantza sektoreko lankide eta bertaratu zareten edo internet bitartez jarraitzen ari zareten guztioi, egunon eta eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Dakizuen bezala, etekin ekonomia topaketak, Eusko Jaurlaritzak, Finantzen Euskal Institutuak, Bankoa Banka, CaixaBank, Kutxabank, Laboral Kutxa eta Rural Kutxak elkarlanean antolatutako ekonomia eta finantza arloko hitzaldi zikloa da, eta gaur izango dugu 3. Finantza ekonomia topaketa hauen helburua, hitzak dion bezala ekonomia eta finantzan inguruko hausnarketak landuz harremanetarako topagune bat sortzea da. Gaur, 3. eta azken saio honetan, esaten nuen bezala, erronka garrantzitsu bati helduko diogu. Transizio energetikoak gure enpresentzat eta gure gizartearentzat dituen aukerak eta erronkak aztertuko ditugu. Gure ekonomiaren lehiakortasuna ezinbesteko erronka dugu gure ongizate sistemari eutsi nahi badiogu. Eta lehiakortasun honen bidean, jasangarritasuna eta digitalizazioa oinarrizko zutabe bihurtu dira. Jarduera askotan, eraldaketa sakon eta azkarrak eragin dituelarik. Hau esan da, bi gogoeta egitera garamatza, eta agian ondorengo elkarrizketan aipatuko da edo agertuko da hauetako baten bat. Alde batetik, lehena izango litzateke aukera bezala ikustea. Hau da, berrikuntza eta lan egiteko beste modu batzuetan oinarrituz, gure lehiakortasuna hobetzeko aukera ikustea, eta ez mehatxu. Eta beste aldetik, eragile pribatu zein publikoen arteko elkarlana lantzea. Gaitasunak batuz. Erronkak elkarlanean beti ere hobeto lantzen baitira. Beraz, aukera eta elkarlana. Eta bidezko galdera litzateke, eta zuek, finantza sektoretik zer egiten ari zeate edo zer egin dezakezue. Testu inguru honetan, bankak transizio energetikoaren eta klima aldaketaren aurkako borrokaren aurrean, duen zereginari buruz, hausnarketa egiten badegu, bi behintzat nabarmendu nahiko nituzke. Alde batetik, enpresa eta txiki ertainen bide lagun izatea, erronka honetan. Jasangarritasunaren bide honetan. Eta bigarrena, finantzak eta jasangarria helaraztea, jarduera eta proiektu jasangarrietara. Gero eta gehiago, finantzak eta baldintzak ingurumen edo gizarte arloko helburuei lotuak baitaude eta areta gehiago egongo dira. Eta bi adibide emanaz bukatuko dut. Alde batetik, bide lagun izateari dagokionez, Kutxabank eta Adegi, Zebek eta SEA Euskal Erakundeekin sinatutako Ecofinance ekimena aipatu dezakegu, Euskal Enpresen hazkunde iraunkorra sustatu eta bultzatzeko. Horretarako, 2.000 milioiko finantzak eta lerro berezi bat martxan jarri genuelarik, bide lagun izateko. Eta bigarrena, finantzak eta jasangarria helarazteko konpromezuan, irailera arte, Kutxabanken finantzak eta jasangarriaren zenbatikoa 1.800 milioikoa izan da. Hemendik, 130 bat enpresatara zuzendua izan delarik. Beraz, badegu gaia, badegu erronka, eta baditugu izlari jantziak arlo honetan. Beraz, eskerrik asko guztioi, zuen denboragatik eta bereziki Petronorreko Elias Unzueta eta EBeko Mikel Amundaraini. Eta jarraian, CaixaBankeko Estibaliz Aritieri pasako diotitza. Eskerrik asko da nahi. Kaixo eta egunon guztioi, eta Xabik adierazi duen moduan, argi dago gaur jorratuko dugun gaia oso garrantzitsua dela, eta gainera guztion artean egin beharrekoa.
CaixaBanken transizio hontan gure burua eragile garrantzitsu moduan ikusten dugu. Zergatik? Energia berriztagarrietan inbertitzen ari garelako, kreditu arduratsuagoak ematen ari garelako, jasangarritasuna gure estrategian barneratuta daukagulako, eta finantziazio iraunkorreko produktu berriak lantzen ari garelako. Adibide gisa, 2022tik 67.000 milioi euro inbertitu ditugu finantza jasangarrietan. Eta baita ere, bestalde, uste dugu transizioan parte hartzeko beste modu bat ere euskaraz hitz egitea dela honi buruz. Gai hauetan beste askotan ere, gaztelania beti izan da erabili dugun hizkuntza, euskera erabiltzea ere transizioaren parte hartzea ere da. Aldi hontan edo era berean, etekin hitzaldi zikloarekin batera beste transizio bat ere jarri dugun martxan. Ekonomi eta finantza arloan euskaraz hitz egiteko topagunea sortu dugu. Eta besterik gabe, eskerrik asko denoi, eta ez tikosan hori ematen diotitza. Mila esker. Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko etekin ekonomia topaketa hauetara hurbiltzeagatik, azken saio honetara, gurekin batera, transizio energetikoa hitz egitera edo entzutera etortzeagatik, ezta? Aipatu dute enpresentzako eta baita gizartearentzako erronkak eta aukerak aztertzen saiatuko gara hitzaldi honetan. Aldaketa klimatikoa kezka handia da eta esango nuke, azken urteotan kezka hori are gehiago handitu egin dela bai administrazioen artean, baita enpresa eta baita gizartean ere. Eta horren erakusle da, hain zuzen ere, klima eta energiaren azken ekobarometroa adibidez. Inkesta horren arabera, gizartearen 76%ak du kezkan nagusietako bat aldaketa klimatikoa. Are gehiago, batetik 10 eskatzen badiegu egoeraren larritasuna neurtzea, 7,5 puntuazioa ematen diote larritasun maila hori edo kezka horri, beraz, zifra nahiko altua. Arazoa agerikoa da eta badirudi zentzu horretan denak bat datozela zer edo zer egin behar dela eta transizio energetikoa bultzatu beharra dagoela. Eztabaida nagusia nola eta zein edo zeintzuk izan behar duten etorkizuneko energiak erabakitzean datza. Horrek pizten du behar bada eztabaida nagusia, zen proiektu bultzatu behar diren, eta horiek izan ditzaketen ondorioak ingurumenean, gizartean eta baita enpresen lehiakortasunean ere bai. Edonola ere, helburuak finkatuta ditu Europak, baita Euskal Autonomia Erkidegoak ere, emisioak murrizteko helburuak hain zuzen ere, eta erregai fosilak atzean utzi edo gutxitzeko helburu argia da, baita ibilgailuen esparruan ere. Helburuak lortu nahi baldin badira ordea, pausoak azkartu edo bizkortu egin beharko dira, izan ere gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoaren mix energetikoari erreparatzen baldin badiogu, petroleoaren nagusitasuna agerikoa da, eta berriztagarrien pisua 8,7 baino ez da. Panorama honen aurrean, gaur egoera hori sakonan aztertu nahi dugu, maila handiko bizlarirekin, Mikel Amundarain, Energiaren Euskal Erakundeko zuzendaria, egunon? Eta Elias Unzueta, Petronorreko berrikuntzako arduraduna, egunon? Egunon. Gaia oso konplexua da, erpina asko dauzka, ez da, eta eztabaidarako luze ematen du, baina, testuinguru apur bat emate aldera eta hasieratik, hasteagatik, ez, esan dugu, kezka handia da, ez da berria, transizio energetikoaz aspaldi da hitz egiten hasi ginela, zuek oroitzen zarete Energiaren Euskal Erakundean 1982an sortu zineten, politika energetikoak finkatzeko, estrategiak aztertzeko, noiz jarri zen mahai gainean transizio energetikoaren gaia? Egunon, dan hori eta lehenengo eta behin eskerrik asko Energiaren Euskal Erakundeari luzatutako gonbidapenagatik eta baita ere goraipatu jardunaldi hau eta ekintza hau, bai entitate finantzarioak, baita ere Eusko Jaurlaritza eta beste eragileak, non batzen diran garrantzitsua diren gaiak eta euskera, ez? Eta kasu honetan energia eta euskera. Nik uste trantsizioa beti izan dugula mahai gainean. Esan geinkena da, trantsizioanen
abiadura handitzearen beharra, agian gaur momentu honetan gehiago ikusten dugula. Eta zuk esan dozu moduan, energiaren euskal erakundea 1982an sortu zen, aurretik 1981an Kadem sozietatea sortu zen, eta hor badaude ja atributo oso garrantzitsuak. Energia, dibertsifikazioa, aurreztu egin behar dugula, horrek ja Kadenen hasi ziren 81an. Eta ikusten badugu garaiaretan zer zegoen Euskadin, edo mundu mailan esango nuke, 70. hamarkadan, danok ikasi dugu, ikusi digu, edo batzuk bizi izan dute, petrolioaren krisialdi oso handi bat. Eta honek ekarri zuen baita ere, prezioen gorakada oso handi bat. Honek ere, ekarri zuen 80. hamarkadarako industrian kolapso batzuk egon zirela, eta bat gure herrian bizi izan genuen 80. hamarkadan, ez? Garaiaretan ikusi behar dugu ja, behar izan bat ikusi zuela Eusko Jaurlaritza. Garaiaretan berria zan, estrukturatzen ari zan, garaiaretakoa dira bai energiaren euskal erakundea eta beste erakunde garrantzitsu batzuk ere, baita ere, espri edo bere parametro horretan dauden beste batzuk. Eta ikusututen zein zan garrantzia, ez? Garrantziaretan kompetitibidade edo lehiakortasunaren aldean lan egiteko energiak zuen balioa. Eta ez bakarri kompetitibidadearen aldetik, baita ere eraginkortasunaren aldetik, eta horrekin baita ere esango nuke emisioaren aldetik ikusi izan. Gure goiburutako bat lehenengokoa eta hori betikoa dana eraginkortasuna da. Eta ikusi dugu zelan azkenengo hamarkadatan intentsitate energetikoa erdira bajatu dela. Ikusten dugu mixaz hitz egin duzu. Egia da, 80. hamarkadako mixean, egoala petroleoa, gaza oraindik sartzekotan zan, baina egoan beste bat hidrokarburo solidoak zirenak eta pisu handia zutenak. Eta zentrale termiko oso handiak, hemen inguruan bat egoan Burtzeinan, beste batzuk Pasai aldean, beste batzuk Santurtzi aldean, eta ez ziren ziklo kombinatuak, ziren termikak, eta termikan eraginkortasuna edo efizientzia 90%koa zen. Hor aldaketa bat hasi zen, eta horrekin gaza sartzen hasi ginen. Sartzen hasi zen, Naturgaz, Gas de Euskadi eta guzti honek, baita sesa, garaiaretan sortu zen, eta horrekin prozesu bat hasi zen aldaketa bat egiteko. Gaur egunean, hidrokarburo solidoak ez ditugu gure portfolioan, mixean. Egia da, petrolioak daukala pisu handi bat, eta baita ere gasak badaukala, berriztagarriena ez dela oso handia, kapazitate aldetik, beste batzuk importatu leikela, importazioak ere bere arazoak ditu, zareen arazoa, hau ere ikusiko dugu, zareak gaur egunean, zareen egoera zein da, eta importazioak egiteko sare gehiago behar ditugula. Eta zareak ere inpaktuak dituzte, gure inguruan. Hortik hasi zen olako ibilbide bat, eta nik hemen datu batzuk ditut, eta kuriosoak dira, baina lehenengoko zentrale hidraulikoa 1982koa da, txikia, baina lehenengoko eraikinen ziurtagiria 1983koa da. Horrek dira ibilbideak edo hito batzuk eman direnak ibilbide guzti horretan. Eta biogazaren inguruan eta metanoaren kaptazioa eta aprobetxamenduaren inguruan 83koa da. Hau da, hondakienetik metanoa hartu eta metano hori kanpora joan barik, badakigu metanoak faktore multiplikadore bat daukala CO2arekin konparatuz, hori ere kaptatu egiten da, eta hemen lurralde honetan ur tratamendu puntuetan, esango nuke, lehenengotatik tratatu dela metanoa. Eta hori 83a, Elgeako eolikoa 2003koa da, BBG eta BBE gazaren ingurukoa 2000 azikerakoak dira, eta horrek ziurtasuna, dibertsifikazioa, kompetitibidean laguntza, ibil, Repsolekin batera sortutako kolaborazio publiko-pribatu horretan 2010koa da, elektromobilidadearen aldeko apostu bat, teknologiaren aldetik, hor dago, badaude hito batzuk, badaude evoluzio bat, badago ikuspuntu bat, horrek ez du esan nahi, gaur egunean ez dugula erronka handi bat. Erronka handi bat daukagu, eta ezin dugu atzera bigitu eta bakarrik egin duguna, hori ikasteko da, eta egin behar duguna areagotu trantsizio hori eta hobetu. Eta horretan,
nik uste esan duzuen moduan, ez da gauza bat gobernuarena edo enpresena, gizarte osoaren gauza bat da, zuk esan duzu moduan, danok daukagu sentsibilitatea, danok ikusten ditugu ondo berriztagarriak, arazoa da inork ez dituela inguruan nahi. Beraz, hori landu eta kudeatu egin behar ditugu. Beste motata batetako instalazioak ere izan ditugu gure inguruetan, bideak, errepideak, hondakinak edo bertederoak, eta, bueno, horrek ere beharrik zan. Koste-benefizio esaten da moduan, eta hemen finantziarioek asko ikusten dutena, ikusi zein diran onurak eta zein diran arazoak ere baloratu behar dugu ikusita eta zelan heldu ditugun helburuetara. Bueno, bi hamarkada esan ez gutxi gora bera, lan desiente egin da ez, aurrera pausuak, itoak aipatu dituzu. Zure kasuan, Elias, Petronor findegi bat da, oinarrian erregail fosilekin lan egiten duzue. Noiz, pentsatu zenuten estrategia aldatu bartzen dutela, zabaldu bartzen dutela, buelta bat eman bartzen niotela, eta nola baite, transizio energetikoa errealitate bezala ere planteatu zuen enpresan? Orain erantzun baino lehen nik ere eskarrak emona ditut hemen egoteko aukeragatik, eta nik uste gainera, teknikoa naz, espero dute finantza alorrekoak gehiegi izazpertzea, baina nire albora joango nahiz erantzun askotan behar bada. Baina, plazer bada gainera euskera normalizatzeko eta honako foroetan euskera erabilgarria izatea, nik uste dut baliozkoa dela denontzat, ezta? Petronorren, bai, ni enpresa batetin ator, da gainera gure enpresak energia transizioari buruz hitz egiten dugunean, posizio zentrala badauka, eta argi da garbi daukaguna da, transizio honetan parte izan behar garela. Da gehiago esango nuke, nik uste dut, enpresa askotan pasatzen da, eta gurean energiarekin lotuta gauden enpresa honetan, transizio prozesua, gure historian zer gertatu da. Adibidez, erregai likiduak, ero soliduak, desagertzen termika, desagertzen joan zirenean, fueloiagu ere ordezkatzen joan gara, eta gure instalazioetan, hainbat inbertsioetan proiektu egin ditugu. Peska bat, akoplatu egiten dau. Horrela, entzuten da, ez da? Bai, entzun bai. Eta, xuxago itxegin dut. Eta, kontuta izan behar da gure produktu energetikoa dira. Eta gure prozesua ere energian intentsiboa da. Kontutan eduki, gure koste aldakorrak 60% baino gehiago energia direla. Orduan, gure prozesuan da gure kompetitibitatean energiaren presioak pisu handia doka, eta energia eraginkortasuna da gure historian gehien landu den alorra. Da konkretuki 2010ean, gainera ibil sortu genuen urte berean, CO2 emisioak gutxitzeko eta eraginkortasun energetikoa hobetzeko estruktura, direkzio berezi bat jarri genuen Petronorren. Eta talde bat lanean hasi zen, eta plan bat jarri genuen martxan, 2010ean hasi zena, eta 12-13 urtetan, ia 125 gure izurketak, CO2 izurketak gutxitu ahal izan genituen. Alde batetik inbertsioekin, eta beste alde batetik ere bai gure prozesuetan eta gure operazioetan gauzak hobetuz eta energiaren eraginkortasuna erdiko fokoan jarrita. Hortik aurrera gero jarraitu dugu lanean eraginkortasunean eta gaur egun datorren urtean, 25ean adibidez, ditugun geldialdi programatuetan ditugu hainbat proiektu eta lortuko dugu 17-tik 25era beste 15-16 gure emisioetan gutxitzea proiektu bereziekin. Osake, alde batetik barrutik begiratuta, energiaren eraginkortasuna eta gure konpetitibitatea oso lotuta daudenez, gure konpromisoa izan da. Baina haratago joan da, eta transizio energetikoa, produktu energetikoan pentsatuz, 2010-tik aurrera, baina batez ere 15-tik aurrera, hasi ginen planteatzen noski transizio honetan soluzioaren parte izan behar garela. Eta Petronor eta Repsol gure enpresa ama bezala, alde batetik apostu multienergetikoa egin genuen. Hau da, diversifikatu produktuak eta merkatuan jartzen ditugun
energia berriztagarrietan adibidez inbertitu, hori merkatuak oso ondo hartu zuen, eta nik holan mugarri bat, potente bat jarri genuen 2019aren abenduan, gure zuzendariak Josu Jonek merkatuari eta gizarteari gure 2050ean CO2 isurketetan neto zero izateko konpromisua konpartitu zuenean. Da, horretan gaude. Horretan gaude konpainia bezala eta horretan gaude ere bai Petronorren findegi bezala. Eta gerozago behar bada sakondola izango dugu gehiago, baina gure lana da alde batetik ze energia erabiltzen dugun, eta biometanoak adibidez argi daukagu paper funtsesko izango duela gaur egun erabiltzen dugun gaz naturala ordezkatzeko, ze energia erabiltzen dugu, energia elektrikoa ere bai, berriztagarria, da gainera nahi dugu gure bultzatu eta parte hartu Euskal Herrian ein zailak diren proiektu horretan parte hartzen eta proiektu jasangarriak eragiten. Argi daukagu gure petrolioa ordezkatzeko ekonomia zirkularraren kontzeptuan aukera ona daukagula, hau da guk transizio aukera bezala ikusten dugu, aukera bezala lantzen ari gara, karbono ez fosila gure prozesuan eta gure produktuetan sartzeko ekonomia zirkulara oso teknologikoki eta prozesu bezala berria izanez erronka handia da, baina aukera ona daukagula uste dugu hor. Eta gero produktuen aldetik ere diversifikazio prozesu batean gaude. Eta diversifikazio prozesu horretan, esan behar dut, oindala 20 urte baino gehiago hasi ginela ja olioak eta olioaren antzeko produktuak eta gizarteak erabiltzen ditugun olio erabilia eta bioproduktuak gure prozesua sartzen hasi ginen. Gaur egun gure produktuetan energiaren, edukiaren 10% baino gehiago bioproduktuak dira, da horretan ere inbertsioak egin behar izan ditugu, baina gure aktiboak horretarako adaptatu eta prestatzeko indarra ematen digu, zeia aktiboak hor daude eta horretan aprobetxatu ditzakegu, eta produktuen aldetik ere bai, balantzen ari gara, etorkizunean hidrogenoaren alorrean, hau da, hidrogenoa izan daiteke bera izanez produktu energetikoa, baina izan daiteke ere bai, sintesian erabiltzeko produktu ertain bat, eta erregai sintetikoak eta hor ditugun proiektu batzuk gehiago behar bat egingo du gerozago, baina hidrogenoaren alorrean estrategia zentrala eta sakona daukagu, eta baita ere ekonomia zirkularrean eta hor egin daitezken ere bai. Azken finean, daia bukatzeko, orain arte gure prozesua izan da produktu astun bat, petrolio hartu eta banandu eta kimikoki pizka bat zatitu eta purifikatu, da gaur egun gure urrengoko prozesuetan bendatzen garen eta prestatzen ari prozesuetan gure sintesia prozesuak lantzen ari gara. Hau da, hartu dezakegun karbonoa, hidrogenoa, energia berriztagarria batu eta horrekin behar diren produktu energetikoak edo produktu materialak, petrokimikan eta plastikoetan eta polimeroetan ere behar sakona dago, produktuak horrela landu. Bueno, biek aipatu duzu ez nolabait transizio energetikoa 80ko hamarkadan, 2019 mugarri hori izanik, estrategia aldaketa batzuk ekarri dituela, baina pausoak eman dira, ez, aurrera pausoak nabarmendu dituzue, baina egia da, eta lehen aipatu dugu, ez mix energetikoak oraindik, erakusten digula nolabait, 48% petroleoa da, 20% bueltan gaza, 8% gehiago? Gaza bai, gehitxoan. 8,7 berriztagarriak, ez? Oraindik hor badago lana, bilakaera bat egonda aipatu duzu, nola hidrokarburo solidoak ez, desagertu egin dira hortik, eta hori, zerbait positibo bezala ez da, aurrera pausu bezala. 8,7 hori berriztagarrietan ez dirudi asko, hor badago lanketa bat, badago ibilbide bat, bilakaera hori nolakoa izan den eta zein erronka dauzkagun, ez dakit nola ikusten duzun, Mikel? Nik uste lehen esan duguna, transizio bat, nik esango nuke beti izan dugula mai gainean, baina oin areagotu egin behar dugula. Helburu batzuk jarri ditugu, 2050 urterako, betze batzuk bitartean 2030erako,
eta helburu horrek lortzeko derrigorrezkoa da berriztagarrien aportazioa handitzea. Prozesu horretan guk ikusten duguna da argi eta garbi elektrifikazioa handitu egin behar dela, eta portzentai hori handitu egingo dela, kontsumoan, eta gero baita ere generazioan, hor biak zartu behar ditugu. Generazioan ez bakarrik zuzenean kontsumitzeko, hori eraginkorrena izan lehikela, baizik eta ikusten dugu orain, teknologiak ez digula ematen elektrizitatearen bitartez 100% kubritzeko kapazitatea. Orduan, elektrifikazio hori zausekin komplementatu egin beharko da. Eta hori da, gaur egunean daukagun panorama. Elektrifikazioa handitu behar dugu, hori eraginkorrena da, eta hori lotu aldugu berriztagarrietara. Hor, arazoa da, lotzen dituen sarea beharrezkoa eukitea, kapazitate aldetik eta arkitektura aldetik, gaur dugun eskema ezberdin batera joateko. Lehen autopista handiak zeuden, zentrala handiak zeuden, eta hortetik kapilarizazio bat ematen zen eta guztietara heltzen zen. Gaur egunean, esaten da moduan, generazioa banatuta dago. Kilometro zero, autokontsumoa, besteak. Orduen zareak beste erabateko arkitektura bat behar dago. Baina baita ere, zarea garrantzitsua da elektrizitatea lehen gai moduan erabiltzen dien prozesuetan. Eliaseko ondo esan dago, hidrogenoa, metanola, eta beste amonia batzuetan ere hitz egiten da, mundu mailan, segun zer herrialdetan gauza bat, beste bat hitz egiten da, eta horrek bere gauzak ditu, molekula oso gaiztoak dira, batzuak gehienak, gero eta txikiagoak, azkarragoak eta gaiztoagoak eskudeatzeko. Baina hortarako ere elektrizitatea behar dugu. Hidrogeno berdea eukiteko, elektrizitatea behar dugu. Eta Europak esaten du elektrizitate berdea eta gainera berria izan behar dela. Ez du balio lehen ditugun kapazitatea. Ez berria izan behar da. Eta momenturen baten ere esan dute, ez da bakarrik berria izan, ez gehigarria izan behar da potentzia. Baizik eta eremu berdinean geografikoan egon behar da. Claro, horretan guk, zer egiten dugu, Zeguk, esan dugu moduan, herri industrial bat gara. Eta ez da industriala izatea, eta horrek fashion izatea. Hori gaur egunean gure barne produktu gordinaren 94% da, zuzenean. Eta zerbitzua kontutan hartzen baldin baditugu, ze hori izan zen apostua, 80. hamarkadan, balio erantzia, balioa sortzea, teknologia, eta horrek zerbitzu guztiak 140% hitz egiten ari gara. Eta hori da gaur egunean gure sostentua, gure ongizate estatuaren sostentua. Ikusi behar dugu zein da egoera. Hau ez da gauza estadistiko bat, eta ez da kapritxo bat itzatea berriztagarriak hau, bestea. Egia da baita ere ez dugula lortuko 100% kubritzea. Baina behar dugu. Eta hor ere badago zenolako autonomia bat, hitz egiten dugu Europan lehen gaietan, eta zenbait elementutan, eta zenbait teknologietan, autonomia estrategika. Hor nikuntzan ere hori ere hartu beharko dugu. Zenolako kapazitatea daukagu guk, arazo bat baldin badaukagu, autonomi pixkat izateko eta seguridade bat izateko. Eta hori berriztagarriek ere ematen digute, eta beste zenbait gauza. Nik uste horretan gaur egunean dukaguna, 2050 urterako neutraltasuna daukagu helburu, eta hori goiburua da, konpromesua da, eta herri honetan hori argi eta garbi daukagu. Ikusi behar dugu zenolako bidea egiten dugun horretan, eta eukindu behar dugu baita ere abiapuntua kontutan izan. Gure abiapuntua herri industriala da. Gu ez gara beste herri edu batzuetan, zerbitzuak igual izan lehike olako portzentai handi bat, eta elektrifikazioa oso erreza da, baina hemen transformazio bat egingo du. Hau zin da reseteatu eta batetik eta besteratan aldatu. Hori da transizio bat. Denboran zehar ematen den aldaketa bat. Kusi beharko da, denbora hori zelan arinduten dugun objektiboak edo helburuak lortzeko. Eta hor behar bada proiektuak sustatzeko eta bultzatzeko momentua da, izan ere ez, esan nahi dut, zarata asko dago proiektu eoliko berriztagarri eguzki plakak, baina gaur-gaurkoz, nik dakidala behintzat, 5 parke eoliko daude Euskal Autonomia Erkidegoan ez, 18 urte, ia 2 hamarkada dira ez dela bat eraikitzen, zentzu horretan eta enpresentzako aukerak badaude, orain da momentua proiektu horiek bultzatzeko hain justu ere berriztagarrien maila hori handitzeko? Proiektuak bultzatu behar ditugu, proiektuak behar ditugu.
lehenengo eta behin, eta hori nik uste gure sailburuak azken asteotan egondako agerraldietan markatu dagoela esan dau, eta baita ere gobernu programan agertzen da. Lehenengo eta behin autokontsumoa maksimizatu behar dugu. Baina hor bakoitzaren konpromezua ikusten da. Autokonsumoa da norberak egiten duena, enpresa eragile moduan, pertsona moduan, eta danalakoak. Horrek, urrengo urteetan, 4 urteetan, 160 milioiko presupuesto propioa izango du gobernuan. Eta hori da, egin behar duguna. Zona antroprizatuetan, teiatuetan, norberak bere etxe edo komunitatetan, komunitate, kooperatiba, edo gure dugun forma estrukturarekin egin da. Hori maksimizatu egin behar da. Baina hori ez da nahikoa. Gure mixa egiten tendentzia izango da elektrifikaziora. Elektrifikazioa hunditu egingo da urrengo urteetan. Ez dakit 140-ra, 50-ra, ez dakigu, baina hunditu egingo da. Beraz, hori beharrezkoa da, eta orduan kombinatu beharko ditugu beste mota batzuetako generazio instalazioak. Ikusten baldin baditugu, oda gauza bat baita, solidaridade aldetik herri moduan. Goiburua daukagu aldaketa klimatikoaren kontrako konpromezuak guztia da eta tinkoa da. Hori da gure helburua eta hortan lan egingo dugu. Baina ikusten du baldin badutugu gaur egunean potentzia eolikoa daukaguna Euskadin era erlatiboan, kilometro karratuko parametroan, guk 20 megabatio ditugu, estatuak 60 eta Europako bataz bestekoa 60 da. Hori eolikoan, solarrean edo fotovoltaikoan egiten baldin badugu, 1000 kilometro karratuko ratioa gurea megabatioena 18 da. Estatuak 57 eta Europak 60. Hori da daukaguna. Guk egia da, daukagun azalera daukagun orografia daukagu, baina gure aportazioa ere egin beharko dugu aspektu honetan. Maksimizazioa kilometro 0 esaten dana edo gertukoa, generazio banatutako generazio horretan hori landu behar dugu, bultzatu behar dugu, maksimizatu behar dugu, eta komplementatu behar dugu beste erabateko planta batzuekaz. Askotan, transizio energetikoaz bariduri berriztagarriak irudikatzen ditugula eguzki plaketan, edo aerosorgailuetan, baina badira beste hainbat energia eta aipatzen duzu beharrezkoak izango direla injustu ere, orografia dela eta Petronorretik hainbat eta hainbat proiektu martxan jarri dituzue, adibidez Kopo 26-aren bueltan hor aliantza bat gainera elkarlanean ez da Euskal Energiaren erakundeak eta baita Petronorrek ere, aliantza Basque Zero Industrial, hidrogenoaren korridorearen bultzatzaile ere bazarete, elektrifikazioarekin batera ze beste erregai planteatzen dituzue Petronorretik eta ze aliantzak, ze aukerak ikusten dituzue horrek elkarlanean ere, zuek nolabaiteko ekarpena egiteko transizio energetiko horretan. Da gainera, nik nuke esango elektrifikazioarekin batera, nik esango nuke elektrifikazioarekin, esan nahi dut, argi askotan ematen du horretan diskusio bat izan dezakula, da ez dago diskusiorik. Gu elektrifikazioa prozesu eraginkorren bezala ikusten dugu, batez ere produzioaren aldetik elektrizitate berdea, elektrizitate jasangarria produzitu behar dugu, ze ulertzen duguna da, energiaren erabileran elektrifikatzeko zailak diren prozesu guztietan da, net zero adibide bada, industria energia intensiboetan adibidez, elektrifikazioa ezin daitezken prozesuetan, gure posizioa da molekulak, energia jarri alizatea enpresa horietan, elektrizitatea erabiliz. Gaur egun guk daukagun proiektua 100 megabatioko elektrizatzailea martxan jarriko dugunean, elektrizatzaile horrek bakarrik errefindegi guztia baino elektrizitate gehiago kontsumituko du. Hau da, elektrizitate jasangarri oinarrien beharra deno daukagu transizioa benetan gertadadi. Eta bigarren puntua azpimarratu nahi nukena da, transizio honetan kolaborazioa eta sarean lan egin beharra argi daukagula. Euskal Herria txikia da, esan du Mikelak, eta egia da oso industriala gara. Bi gauza horietan aukera bezala aurkitu ditzakegu gozak. Hau da, enpresa
hemen Bilbo inguruan ditugun guazita eta arabaraino 50 kilometrotan Euskal Herriko emisio isurketa industrialen 60% baino gehiago bertan gertatzen da. Oso distantzia laburrean. Saren beharrez hitz egin dugu. Sareak, infrastrukturak, behar diren transizio aurrera emateko behar diren infrastrukturak lantzea guretzat, gure territorioan, gure Euskal Herrian, beste bantxoat baino errazagoak dira. Gertatzen da, egia da, energia elektriko jasangarria produzitzeko, generatzeko, arazo gehiago ditugu, da horretan erobetu behar gara, baina aukera ditugu gure lurraldean proiektu nalan egiteko. Horregaitik, Basque Net Zero proiektuaren helburua, siderurgian alorrean, zementuaren alorrean, papera, kristala, sektore guzti horietan, energia asko kontsumitzen den sektore horietan, temperatura altuetan eta intensiboki energia erabiltzen den sektore horietan, hidrogenoak eta hidrogenoarekin lortzen diren produktuek oso funtzio ona izan dezakete, oso konpatigarria izan daiteke, transizio energetiko enpresa horietan gertatzen dira. Transizio gertatuko da. Gertatzen dena da, siderurgia bat Alemanian deskarbonizatzen bada, gure siderurgia konpetigarritasuna galduko du. Orduan, prozesu horretan, bai edo bai, guere joan behar gara. Gaur egun merkatuak inoiz baino gehiago globala dira, ez dakit orain urrengo urteetan desglobalizatuko garen, baina egia da gure erronka eta gure aukera transizio energetiko horretan da, gure industria konpetigarria jarritzen izan dezala eta dituen erronkak aurrera ateratzeko gai izan dezala. 2050erako zero emisio helburua dago. Uste duzue benetan iritsiko garela ikusita orain arte eraman dugun erritmoa asko bizkortu beharko da? Uste duzue gai izango garela enpresen ikuspegitik, baita gizarte ikuspegitik ere helburu horiek lortzeko ez? 2030erako uste dut Europak 50% murrizketa plantatzen duela, edo finkatuta daukala, 50erako zero emisio helburu hori. Egingarri ikusten duzue? Guk helburu horregaz, helburu hori daukagu, ganera helburu hori ez da bakarrik gobernuarena, nik esango neuke Euskadiko transizio energetiko eta aldaketa klimatikoaren legea hor dago, eta hortako nik esango nuke helbururik eta handiena da, eta horrek parlamentuan 82ko babesa izan zuela. Orduan, herri honen helburua da, eta nik uste helburu hori lortzeko herri moduan ere landu behar dugula. Eta konprometituen behar da, eta guztia konprometitu duten bargin gara, gobernu, eragile sozial, eragile politiko, gizartea, enpresak egiten badin badugu, lortu dezakegu. Eta ikusi beharko dugu hori baita ere, esan duen moduan Eliasek, ikusi behar dugu baita ere, guretzako zer suposatzen duen. Eta gure ehun ekonomiko eta industrialerantzako eta baita sozialerantzako zer dan. Eta zer suposatu alduen bide hori ez egitea edo bide horretatik ez joatea. Hori nik uste argi eta garbi izan behar dugula. Lasaitasunez egin behar dugu, gauzak ikusi behar dugula, sistema oso garantista daukagula nik uste, eta hori ona da, gauza honetan, bai ingurugiro aldetik, bai urbanismo aldetik, eta pausoak eman behar ditugu, eta norbera ere protagonista izan behar da, alden neurrian, bai eraginkortasunaren aldetik, bai autokontsumoaren aldetik, eta pausoak eman daitezke baita ere norberaren etxetik, eta aspektu kulturalak ere badaude, landu behar ditugunak eta ekuazioan sartu behar ditugunak, ekuazio horrek azkenean net zero hori emateko 2050 urtean. Horretan ere baiezkoa esango nuke, erronka handia da, nik uste dut aukera guztiak eta agertzen diren aukera guztiak aprobetxatu behar direla, baina gauza bat nik argi utzi behar esango nuke, transizio hau gertatu beharko da, baina daukagun erronka printzipala da gure kompetitibitatea, gure ehun industriala, gure ekonomia, gure sozietaren ongi izatea mantendu ahal izatea. Ze deskarbonizatzea, Euskal Herria deskarbonizatzea,
industria kenduta erraza izan daiteke. Hau da, isurketa desagertu dira. Baina isurketa horien non gertatuko dira guk behar ditugun produktuak nonbaitetik erosten baditugu. Orduan, gure erronka da, gaur egun erabiltzen ditugun produktuak, gaur egun daukagun bizi maila, gaur egun daukagun espektatibak, eta gainera nik uste dut gizarteak horretan danon artean didaktika prozesu batean ere sartzen ari gara, baina sartu beharko gara oraindik sakonago, ze transizioak berak eman behar duena da azken balorea, azken puntua gaur egun daukagun gizarte kohesionatua, ekonomikoki kompetitiboa, Europa, Espainian izango nuke nahiko innovazioaren aldetik eta ekonomikoki ikusten badugu nahiko puntan dagoena, eta Europan kompetitiboak izaten jarraitu behar dugu. Eta Europatik haratago joaten bagara, beste erronka geopolitiko batzu daude, baina nik uste gutxienez gure etxean, da gure etxea esaten dut, bai Gasteizi begiratuta, baina Bruselasi ere begiratuta hori ere gure etxea da, hor usteot lan asko egin behar dela alde batetik gizartearen, baina bestalde batetik industriarantz ere bai. Ze nik uste dut regulazioa eta laguntzak, balantze, oreka on batean landu behar ditugula. Eta Europako ikuspuntuak eta Amerikako ikuspuntuak adibidez honetan, ez dira beti berdinak izaten, eta ikusi beharko zer etorkizun daukagun hemen. Gauzatxo bat bebai, eta nik uste hau, eta Eliasekin bat etorrita, zein dan gure ezaugarrietako bat. Beti izan dugu energia eta industria oso gertu, eta baita ere beste hanka bat, teknologia, azken urteetan baita ere ingurugiroa. Energia guk ez dugu ikusten bakarrik edo perspektiba moduan produzitu, transportatu, distribuidu eta kontsumitu. Guk ikusten dugu baita ere aukera moduan, oportunidade moduan. Eta hori lehenengotatik ikusi dugu. Guk ez daukagu, zuk esan dozu, dela 18 urte edo azkenengo parkea jarri zan Euskadin. Baina mundu mailan balio katerik eta potentena daukagu energia eolikoaren inguruan. Bai onshore, bai offshore, bai flotantean, eta gauza berak egin ditugu zaretan. Daukagu sare elektrikoan. Daukagu hemen OEM bat, Iberdrola dana, eta daukagu sare hornikuntza kate bat, hornitzaileen kate bat oso kompletua eta potentea mundu mailan, nik uste dut, potentenetakoa izango dana. Orduan, energiak aldaketa behar dugu, transformatu egin behar dugu daukagun industria, eta hortan datza net zero industrial supercluster, ze hori da, azkenean ikustea, zenolako prozesua dauki esan sektore horrek, zeintzuk suposatzen duten emisioen 60%, karakterizatu prozesu horrek, eta identifikatu zenolako aldaketak egin daitezken edo zenolako erreto teknologikoak dituzten. Eta horrekin batera, teknologia hori, sortu edo kapazitazio hori Euskadin sortzea. Investigazio zentroekin, industriakin, eta horrek ere gure industrian dibertsifikazio bat emateko eremu honetara, deskarbonizazioaren eremura. Hor dago, hidrogenoa eta eta beste vektore deskarbonizatu batzuk, baita ere CO2 dago, eraginkortasuna dago, elektrifikazioa dago, hor daude zenbait vertikal esango gunkenak, hor Eusko Jaurlaritza, bai Iberdrola eta Petronorrekin, eta gero klasterrekin, Eliasek esan duzen klasterrekin, batera lan duten gauz, industriaren transformazio hori egiteko. Zelan transformatu dezakegun, eta egoerak oso ezberdina dira. Zementoaren industriak ez da gauza energetikoa, prozesuan gertatzen den asunto bada, eta horti datorri surketa, horrek tratamendu bat izango du, eta beste batzuetan erabiltzen den energiaren araberako emisioak ditu. Horrek laguntzen digu transformazio egiten, baina horrek ere laguntzen digu teknologia berria sortzen, industri modelo berriak garatzen, eta industri berria garatzen, horrek kanpora gero ateratzeko eta guretzako aktibitate industrial gehiago sortzeko. Hori da ikuspuntua, transformatu egin behar dugu, erronka bat da, hortan landu behar dugu, bide hori egin behar dugu, transformatu egin behar dugu, aukera berriak sortu behar ditugu, eta horrek baita ere guretzako eta gizarte moduan, Eliasek esan duen moduan,
mantentzeko gaur ditugun baliabide edo kontekstu sozial guztia eta alba hobetzeko. Gaur daukagun ongizate estatua izan genke Europan aurreratutakoena izan leikela Euskadin daukaguna, eta hori zaindu eta handitu behar dugu, baina hortarako behar dugu baita ere bestea. Eta hori kontutan hartu behar dugu, eta bien artean oreka lortu guztiok gure duguna, azkenean, hobeto bizitzeko, ez? Badirudi batzutan, transizio energetikoaz mintzatzen garenean, industriaren lehiakortasunarekin talka egiten duela nolabait, ez? Eta behar bada, esparru horretan, automobilgintzarena izan daitekela, sektore korapilatsuena, ez? Gaur egun ere, maigainean dago berriz ere, Alemaniak automobilgintzak bizi duen krisia, horrek loturaren bat baote duen Europak, baduen, Europak bultzatzen duen elektrifikazio, ibilgailu elektrifikazioaren politikekin, ez dakit hori nola bizi duzuen, lehia hori edo talka hori? Gu bizi dugu zuzenean, noski, hori ez dago dureik, baina mugikortasunaren elektrifikazioa etorri beharreko gauza da, eta gainera, lehen esan dugun bezala, eberekin, ibil sortu genuen ondala ja 15 urte, preseski honetan lan egiteko. Da momentu horretan, Repsolen barruan era jente zako esaten zuen nora zoazte, ez da? Osea, hori argi gertatu daitela. Da gainera, nik usteot askok egiten dugun kotxearen erabilera, hau da, egunean 40-50 kilometro lanera, etxera, dolako gozatarako, elektrifikazioa guztiz konpetigarria izango da, kotxe guztiak, elektrikoa direnen infrastruktura guztiak aldatu alba ditugu, sareak ondo hornitu alba dira, eta materiale kritikoekin, bateriekin eta bar, dadoen erronkak ere gainditzen joaten bagara. Baina nik uste hor badaugela. Guk ikusten duguna da, gaur egun ja, epe laburrean, merkatuan ari gara jartzen biodiesela euneko portzentaian bio dena, hau da, olioa, sukaldean erabiltzen dugun olioarekin, eta beste industria askotako gaur egun residua diren produktuekin egiten dugun produktua, edozein kotxetan, edozein motorretan, edozein motor dieseletan erabil daitekena. Eta hori berehala gertatzen da, hau da, Kartagenan egin dugun planta bat, 200 milio baino gehiago ostatu dituguna, eta Puerto Llanon beste bat egiten ari da, eta bat ditugu proiektuak hemen Euskal Herrian ere egiteko, Kartagenako plantarekin bakarrik, 2 milioi ibilgailu elektriko merkatuan sartzea beste izan da. Eta izan da oso akzio konkretu, inbertsio konkretu bat, eta gaur egun daukagun infrastruktura, hau da, gasolina hartzen dugun estazioetan, eta baita ere garraioan eta produktuan metatzeko instalazioak gaur egun daudenak erabiliz, hori berea lortu dugun goza bada. Hau da, guk ikusten duguna da, badaudela aukerak batzuk transizio bezala, eta beste batzuk azken soluzio bezala, non beste produktu batzuk elektrifikaziotik haratago dazenak erabilgarri izan ditezkena. Da ez dut aipatu hegazkinen alorra, ez dut aipatu itsas garraioa, eta distantzia luzeko garraio astuna ere, danok ikusten dugu Hendaian Irunen zelako kamioi tropela egun guztietan betatzen den, eta guk uste dugu badaudela aukerak non gaur egun daukagun teknologia eta gaur egun daukagun infrastrukturak erabiliz, produktu deskarbonizatuak merkatuan jartzeko prozesuak garatu ditzakegula, gaur egun ditugun infrastrukturak eta gaur egun ditugun aktiboak aprobetxatuz edo garatuz. Garraioarena da kutsadura gehien sortzen duen, edo emisio, hobeto esan da, emisio gehien sortzen duen sektorea, ez da, industriarena da kezka bat zentzu horretan lehiakortasunaren esparruan, baina egia da ere autoelektrikoen kopuruak gora egin duela bai, baina oraindik baduela margen luze bat, ez da, egia da nik uste dute matrikulatzen diren autoberrien ia erdia edo erdia, baina zertxo bat gehiago elektriko puruak eta baita alternatiba berrietakoak dira,
baina oraindik hor bada bidea eta ebere zerbaitengatik ezagutzen bada ere laguntzen esparruan horre hainbat teknologiari eman dien bultzadaren gatik da. Diputazioek plantatu duten azken errebisio fiskalian ere pizgarriak bultzatu nahi dira injustu ere elektriko puro horien kopuru handitzeko. Uste duzu bultzada handiagoa behar dela, horrekin nahikoa dela? Nik esango nuke mugikortasuna gakoetako bat dela. Industrian, azkenean, lehiakortasunaren inguruagatik eta beste gauzen batik, konprometzuagatik baita, azkenean asko landu da eraginkortasuna eta asko landu da emisioen gutxitzea. Nik esango nuke azkenengo hamarkadan 30% jaitsi direla. Erronka mobilidadean egon dago, ez? Eta ikusiko dugu lege trantsizio energetikoaren eta aldaketa klimatikoaren legearen ondorioz egiten diren garapenak, hor daude batzuk 2050erako ibilbideak eta zenbait garapen egin behar ditugu, eta ikusiko dugu zenolanko itoa jarri behar ditugu hortan lan egiteko, ez? Ganera datu bat daukagu hor ikusteko zenolango dimentsioa daukagun aspektu horretan, parke mobilaren adina 14 urte inguruan dago. Eta handitzen, hori arazo bat da. Azkenean bataz bestekoa 14 urtetan baldin badago, atera kontua zenolango behikuloak ditugun bidean. Seguridade aldetik, kontsumo aldetik, hori da gaur daukagun argazkia. Aldaketa masibo bat egiteko behar da, laguntzak behar dira, borondatea behar da, eta gainera merkatuak ere lagundu behar da. Gero elektriko bat, konbentzional baten parean jartzen baldin baditu, kostearen diferentzia oso handia da. Baina lan egin behar dugun toki bat hori ere bada. Gaur beste datu bat, kotxe klasikoak lehen 25 urtetik gora ziren, hori nigon dute. Beste latana dira klasikoak urte batzuetan. Orduan, hau da daukagun egoera, ez? Eta gero ikusi behar dugu baita ere segmentua eta ikusi behar dugu, Eliasek esan duen moduan. Nik uste elektrifikazioa argita garbi dago segmentu batzuetan. Gu gobernuaren, lehen gobernuan nengoenean, 340 kilometroko kotxeak genituen elektrikoak. Ikusi behar duguna da, gero logika bat tek lagundu behar diola horreri. Gakoetako bat da kotxea egunero kargatuta eukitzea. Eta horrekin horrek independentzia asko ematen dizu. Eta gero beste gakoetako bat da, esaten dugu rekarga puntuak, ez da izan, azkenengo asteetan energiaren euskal erakundean, teknikoekin eta hitz egin da, baita ere legebiltzarreko iniziatiba baten inguruan. Asuntoa ez da puntoak leku guztietetik eukitea, 10 kilovatiokoak, 15 kilovatiotakoak. Eukin behar ditugu punto batzuk, ondo kokatuta, baina potenteak. Esperientzia, erabiltzailearen esperientzia egin behar dugu, gaur egunean duen esperientzia arantza, eroan denbora aldetik. Eta jartzen ditugu 10 kilovatiotakoa, 20 kilovatiotakoa, bataz bestekoa 1 kilometro dira 18 kilovatio. Ordu baten 1 kilometro, bai ordu bat izan behar dozuan kotxea, 1 kilometro largo. Orduan, guzti horrek logika aldaketa edo kultura aldaketa bat dakar, eta ez da poste asko ukitea, eta guztiak ikustea, daukago rekarga poste piloa leku guztietatik, herri guztietatik, auzo guztietatik, ez. Behar ditugu onak, 50-ekoak edo hortik gorakoak. Ze horrek, esaten da moduan, esperientzia, erabiltzailearen esperientzia, asko hobetuko du, eta horrek ere ekarriko digu horren edatzea. Eta hori autoetan, gero ikusi beharko dugu, hegazkinetan zer sartzen dugun. Hor badago proiektu bat Petrodonorrena, non gobernua eberen bitartez ere badago hidrogeno berdea hornitzen, beste elektrolizadore baten bitartez portuan, baita zer sartzen dugun baita ere itsasontzietan, eta gero baita ere beste segmentu batzuk. Luze, transporte pisutzuaren ingurukoak, horri izan lehike biodieselako indala 20 urte unkan genituen, eta gizarteak ez zituen hartu. Eta gero handik aurrera hasi ziren petrolioan zeuden konpainiak dieselean sartzen, zeurek helburu batzu zituzten.
Eta ez gara konturatu, baina gu biodiesela izan dugu azkenengo 20 urteotan edo gehiagotan gure dieselatan, edo baita ere gasolinetan. Baina guk gasolindegian izan genituenean, oindala 20 urte, inork ez zituen hartzen, edo kendu zituzte. Hori da, gaur guk ere... Keago saldu behar ziren, saldu alizateko. Hau da, honek eskuragarri egon dira, eta oin beda badaude, egia da, kapazitate bat izango dutela, biometanoaren moduan, badaude kotxea biometanoaren, kapazitate bat izango dutela, ez da soluzio kompletoa, da parte bat, edo trantsizio horretan erabili geinken gauza bat ikusia zenolako evoluzio teknologikoa dagoen, ze teknologiak ere joango da, kotxe gasolinasko kotxe bat, oindala 20 urtekoak, kontsumoak 8 igual 9 litrokoa ziren, oin bostekoa ziren. Imaginatu 14 urteko batazbesteko parke baten zenolako egoerat dauden, eta batazbestekoa kontsumoan. Eta horrek, ikusten baditugu estadistikak hidrokarburu likidoen inguruan, oin hamarkadan egon beharreko tendentzia eta zenolako tendentzia realea dagoen, ikusten dugu argi eta garbi, hor arazo bat daukagura. Hemen hegazkinei buruz hitz egin dugu, da orain parkatu beharko didazu, baina apurtxo bat teknikok hitz egingo dut, baina aipatu ditugu erregai sintetikoak, eta argi da garbi usteko, erregai sintetikoak zer da? Atmosferatik CO2 hartu, elektrizitate jasangarriarekin hidrogenoa egin, da CO2 eta hidrogenoa erreakzionatu eragin, eta horrekin gaur egunko kerosenoa edo eta bioiak erabiltzen duten erregaiarekin desberdintu ezin daiteken produktu bat egin, eta hori erabili abioietan. Hori dira erregai sintetikoa, hau da, CO2-aren zirkulartasuna. Ya está, cierro comillas. Baina, importantea da, askotan esaten dugu, erregai sintetikoak eta igual kontzeptua argi dagoela pentsatzen da, baina nik uste dut, CO2-arekin hasi behar gara, gu pentsatzen ari garaia produktu bezala. Eta ia da, atmosferatik kendu behar dugu, eta atmosferara botatzen dugun balantzea negatiboa izan behar da, atmosferatik hartzeko gai garen, ero landarek hartzeko gai diren balantze horretan landu behar dugu. Baina CO2 produktu bezala bila daiteke. Karbonoak egiten duena da hidrogenoaren energia finkatu likido bezala, edo produktu astun bezala. Eta hori erabili dezakegu gaur egungo infrastrukturetan, gaur egungo teknologietan, gaur egungo motoretan, eta bar. Eta horregaitik, orain jalan konstruzio eraikitzen ari gara planta portuan, planta bat, erregai sintetikoekin demo planta bada, hau da, guk esaten dugu planta txikia dela, findegiarekin konparatuta, baina egunean 8.000 litro produktu egingo ditu. Hau da, egun bakoitzean 200 kotxeren motoreak bete ahal izango dira hor egiten den produktuarekin. Eta zergatik esan nahi dut, ez da laborategiko gauza txikitxo bat, da planta demo handi bat, 200 milio baino gehiago kostatuko da, eta zertarako da, produktu nahiko izan nahi dugu, abioien turbinetan, motoretan, kotxetan, itxasontzietan, hau da, teknologia guztietan balidatu alizateko, eta baita ere, teknologia ezberdinen batze prozesu bat da planta hau, hori teknikoki baieztatu eta ja maila handiko beste planta batera joan alizateko. Eta hortik ikusten dugu elektrifikatu ezin daitezken sektore, garraioan batez ere sektore askotan, beharko diren produktuak sintetizatzeko aukera. Mugikortasunaren beraz erronka handia, handia bezala planteatzen duzue. Baina, mai gainean jarri nahiko nuke, azken baten, industriarena, mugikortasunarena kezka etorri dira. Esan dugu hasiera batean, klimaren ekobarometro horrek bai uste zigula datu bat, gizartearen 76% kezkatuta dago aldaketa klimatikoarekin, baina pixkat sakonerago aztertuta inkesta horretan, 48% baino etzen bere inguruan proiektu berriztagarri bat jartzearen aldekoa. Eta, gizartean badago eztabaida hori, kezkatuta bai, inguruan, erreparo handiagoak daude, uste duzue behar bada, pedagogia handiagoa egin barko litzatekela, nola ikusten duzue, ez dakit izan dikotomia hau, edo kontraesan kortasunan hau? Nik positiboki hartuko neuke 58. Ja, abia puntu positibo bat alako. Ni betzetan sensibilizazioa eta hori indartu behar dugula.
Eta ganera esango nuke, ez, hola da, hau ez da Euskadin daukagun fenomeno bat. Hau fenomeno globala da. Eta badaukagu esperientzia batzuk, Galesen, zelan egon ziren, horreratuta daude. Nik uste pauso joan behar garela, azaldu behar dela zertarako da hau. Ez da gauza estadistiko bat. Ez da 200 megabatio, 500 megabatio, 900 megabatio, zertarako behar dugun hau. Eta nik uste horretan lan egin behar dugula, ez? Ikusteko ze pauso eman behar diran, eta gero baita ere bakoitzak eman ditzakeen pausoak emateko, esan dugun lehen moduan lehen. Parke handiak egongo dira, baina baita ere autokontsumoa dago, komunitate energetikoak daude, forma ezberdinetakoak, kooperatibak, besteak, eta horrek ere landu behar dira, eta horretarako ere jendea prestatu egin behar da. Seguk sozializatzen ditugunean kooperatibak, ez da gauza erreza. Eta landu egin behar da, eta komunikazioa, eta sozializazioa, eta ulertarazi, eta konfidantza eman jendeari, hor aldaketa kultural bat dago, eta hori da gauza bat guk barreneratu behar dugula, gure responsabilitate bada, eta energiaren euskal erakundeak goiburu moduan hartzen duela, hurren urteetarako, baina baita ere nik uste hezkuntzaren aldetik ere hortan aldaketa bat egon behar da. Hori baita ere hezkuntzaren parte bat da, patroi bat da, konportamendu bat da, eta guztio jakin behar dugu zer dagoen horren atzetik, eta zer egin geinken, bai birziklaketan, bai energian, eta baita ere, mugikortasunean, erabileraren patroia ere aldatu lehike. Konpartitua, publikoa, bestea, hor badaude zenbait aspektu, landu laikesenak, kualitatiboak agian izan daitezkenan lehenengo momentutatik, baina efektu kuantitatibo oso handiak dituztenak. Eta orduan ere hori landu beharreko bat da, eta sozietate moduan eta gizarte moduan barneratu egin behar dugu, eta nik uste bai guk eta baita ere ikastola edo zentro edukatiboetatik hasi beharko geukela hori landuten. Hor guztia doz, gainera ez errepikatzeko, nik esango nuke gizarte bezala asumitu behar duela transizio energetikoak ze kompromisetora eraman behar gaituen. Eta ni pizkatxo bat aprobisatuko dut egiteko, nik naizen politikoa, pedagogia provokatibo apurtxo bat. Ni abadiñokoa naiz, abadiño jaioa eta Durangon bizi izan naiz bizitza guztia. Da, nik ez dakit oizmendia aerogenerorekin, aerogenerorei gabe politagoa den, nola den politagoa, txikitatik eko naiz oizmendira begira zen. Argi daukadana da, motxagoa ez dela, baina aratago joan da. Ni txikitan, gurasoak joaten ditzen, San Cristobalko ermita dagoena oizmendian, eskinatxo batean, baina antenak eta abio jauzi zen tokia eta hori, gelditzen zen, urrun eta pare bat dozena ardi biltzen ziren handik, baina jente gutxi biltzen zen handik. Parkea jarri zenetik, han egin zen bidetxoa eta dauden infrastrukturen alorrean, oizmendia jende pila batek disfrutatzen du asteburu guztietan da egunero. Nire lagun pila batek bizikletan ara joaten dira. Eta jende pila bat dago mendia disfrutatzen. Da pizkatxo bat adibidea bera biltzen du, zen nire bihotzean daukadana da. Da askotan, ustot, argumentu errazegitara joaten garela, gizajendeak esan denunean ez, nire herrian ez, nire etxean ez, da orduan, pedagogia egin behar da, eta gainera, esplikatu behar dira gauzak ondo eta argi, eta adibidearekin landu, ez da? Osa, proiektuak egin eta gauza jendeari erakutsi, eta oso didaktiko esan, eta PowerPointik proiektutora lehen bajatu. Baina erreflexio hau gizartean sakondu behar da, eta hor dago erronka gure gazteekin batez ere, etorkizuna ikusi dezaten nondi joan behar garen denok. Segurutik ezezko horren zati handi bat proiektu handi hoien aurrean gertatzen da, baina aipatu duzue autokonsumoa eta bakoitzak egin ditzazken gauza txiki hoiek ere, transformazio hori edo eraldaketa hori egiten lagundu dezaketela. Autokonsumoa zen neurriraino da eraginkorra? Autokontsumoa da landu behar dugun pausetako bat, esaten den moduan, topera. Eta horretan ere, nik daukagun esperientzia, ze bagaude komunitate energetiko batzu bultzatzen eta tal, megabatio batekoak,
Eta hor ere beti ez da gauza erreza izaten, hor ere egoten da, pixkanaka sartzen da, eta hor, herriarekin eta entorno sozialarekin landutako gauza bat da, eta aurrera joaten dira, baina hor ere badaude zenbait traba, eta bizi izaten ditugu. Baina hori nik uste landu behar dugula, eta gure apostua hor dago. Den esan dudan moduan, gure urrengo 4 urtetan 160 milioi jarriko ditugu subentzioetan hori egiteko. 2 urte 25ean aterako da lehenengoko blokea, 80 milioikoa, eta hor autokontsumo guztia sartuko da. Ez bakarrik erregulazioan jartzen duen autokonsumoa energetikoan, baizik eta batek egiten baldin badu gauza bat kontsumitzeko, horrek sartuko da, eta baita ere termikoa sartuko da. Hor ikusi behar dugu eta landu behar dugu guzti hori. Ze hor dago lehenengoko pausoa, erreza izan beharko litzatekena. Eta baita ere hor ikusten da gizartearen konpromesua eta enpresen konpromesua. Baita ere, enpresetan aldatu behar dugu patroia. Eta hor gauza bat hemen buruan daukadana eta esan gugurako neukena. Industrialak ara eta ikusi behar dugu zein dan gure apoia puntua. Eta hori industriala da, baina baita industriaz gain, kontutan hartu behar dugu 98% txiki eta ertaina direla, lehen Javierrik esaten zuen moduan. Eta txiki eta ertaino horretan, bataz besteko langile kopurua 10 berakoa da. Eta hortan, gaur transformazio strukturaletan gaudena, hainbeste trantsizio ditugunak mahai gainean, behar dute espertxo finantziaro bat. Finantziaz berdez, besteak, hemen dauden finantziarioak, daude beste batzuk hondakinen inguruan, beste batzuk digitalizazioaren inguruan, energia zelan kontratatuz, ikusi dugu kontratazioak ala nolakoa direla, ez? Ukrainiako garaian eta presioak altu zeudenean, oin deskarbonizazioaren esperto bat, eta ezinezkoa da. Orduan guztio daukago erresponsabilitate bat baita ere, gizarte moduan, erakunde moduan, hori guztia arrastratzeko. Eta hori lortu behar dugu. Eta egin behar duguna da, erakutsi zein dan bidea, zein dan norabidea, eta horretarako bidean jarri. Zehazten bagara bidan, huella de carbono zero, gure egun industrialetik, ez dakit zenbat kanpora gerituko dira. Finantziazioan, ez bada berdea, 2 puntu, 3 puntu gehiago, ikusiko zen lehiakortasuna bajatuten da. Horrantza joan behar gara, baina landu behar dugu aretik, horretan trantsizio bat eman behar da. Eta guk daukago responsabilidadeak eta guztiak hau trazionatzeko. 10 langileko batazbesteko enpresari eskatzen baldin behar dugu esperto bat izaten, talentoan, digitalizazioan, hondakinetan, energiean, I+D, imposiblea da. Kontutan hartzeko, mundu globalean gaude, tendentzia globala ditugu, baina gure realitatea hori da. Hori kontutan hartu behar dugu, hori transformatzeko. Bukatzeko, nik nahi nizuen eskatu, nola ikusten duzu 2050ko Euskal Autonomia Erkidegoa, transizio energetikoari begira? Bueno, nik lehenengo ikusi nahi dut. Hori lehenengo goza. Hombre, nik ustot gaur egun aurrikusten ero markatzen ditugun konpromesuak behar bada denak ezingo dira bete, ez dakit, ikusiko dugu, baina nik usteot Euskal Herriaren jasangarritasuna eta kompetitibitatea mantetzeko hartu biren pausoak hartzen ari garela, badaude sozialki nabarmendu behar diren ekintza asko. Nik uste dut Euskal Herria txikia izanez, segurazki beti izango dela energia importatzaile netoa, hori gertatu daiteke, baina transizioaren munduan teknologia esportatzaile netoa izaten jarraitu dezala, espero dut eta nik uste dut horrela izako dela. Nik ikusten dut klimaldetik neutrala, industriala, industria ejemplo bat izatea mundu mailan deskarbonizazioaren inguruan eta egindako ibilbideagatik. Euskadi bat non ongizate estatua berdina edo hobeagoa den eta ongizate maila handitzen den. Eta hori da, ordarako gureko neukesenak eta gureko neukesenak utzi baita ere beste belaunaldi batzuei. Azkenean gaur hartzen ditugun erabakiak
urteotan eragina dute, ez? Lehen esan dugu, 80. hamarkadan energiaren euskal erakundea, eta beste batzuk, eta erabaki batzuk, eta gaur egunean hori bizitzen edo gozatzen ari gara, hamarkadetan lan egindan guztiarekin, eta guk ere erronka hori daukagu, ez? Hortara lortzeko. Bueno, bi ideia horiekin geratzen gera, amaitzeko. Ez dakit saiatu gara gaia sakonean, aztertzen, konplexua da, erpina eusko dauzka, ez dakit galderarik baute dagoen zuen aldetik. Bueno, badirudi dena oso argi azaldu duzuela, ez dago galderarik. Bueno, mila esker bertaratzeagatik, plazer bat izan da zuekin tartetxoa konpartitzea eta aurren arte.